ondako erroman. Bueno, hor partin arrazoiak alzu isilik dute. Urrengo kortin ondo kreatuliko zizenen hori, Nola zuzua? Bueno, ni gazte izan nue, periodismo ikastea. Ondo, ondarrun, maia mentxe. Badarrak aso zertu ondarrun behatziaz. Zua? Atzoga gaze honitzen gurasokin berbetan eta alde txarrak epan ezan gazteitza putia. Bai, ala zer? Adibidez, hemen ondarrun kale horteteza eta herriko giru eta bertan ez dakaz. Ja, eta bai, egixe da hori. Eta bebai, gero kale horteteza zenin agentziai agurtzia euskeraz, handan arderi etxen da beura. Ja, egixe da. Egunon. Egunon. Ala, arte. Zaion. Zaion. Zer dizua? Bizizala? Bai, hemen gabizen txabulatu ziren. Zer jazan natzua? Apa. Apa, kaixo. Aldiko, zonak ikusi bai. Ondo pasa. Jo, bai egixera, ondarru piloa botako faltan, ze ondarrundan aberastasune ez da beste ilun.